Kaixo, gu mundu bizi taldea gara, eta gaurko bideoan egunero osasuntsu bizitzeko gomendio batzuk emango dizkizuegu. Hasteko prest! Osasunean eragiten duten faktoreak hauek dira: elikadura, higienea, atsedena, posturak aisialdia eta emozioak. Postura txarrean egoten bazara, lesioak izan ditzakezu. Bizkarreko mina, biharreko mina, lepoko mina. Gainera, adibidez, jaten ari zarenean, postura txarrean egoten bazara, janaria kontrago estarritik joan alzaizu. Noiz gehiago izan behar dut postura egokia? Denbora guztia saiatu behar gara gehiago jarrera zaintzen eta jarrera sistema gure jardueraren araberakoa da. Zutua gaude, etzanda, eserita, oinez, korrikan. atsedena. Egunean 9-10 rotulo egitea komeni da. Horretarako, afaldu berri, ohera joatea ez da gomendagarria. 10 urtean behin, koltxoia albatzea komeni da. Nekatuta egoten bagara, deskantsatu egin behar du. Batzuetan, gertatu daiteke, lo egiteko zailtasunak izatea. Horri, insomnia deitzen zaio. Bestalde, higienea dauka. Eskuak sarritan garbitu behar dira. Gaixotasunak ez edukitzeko, astean 4 eta 5 aldiz artean dutxatzea komeni da, baina egunero dutxatzea ere ez da gomendagarria. Astean behin espeto eskalak moztu behar dira eta hilean behin egunetan. Arropa garbia jantzi behar da, baina kamisetak eta blusak argitu baino lehen 2 eta 3 egun artean erabili daitezke. Hala ere, kontuan izan behar da arropa hauek hautsa eta izardea pilatzeko joera dutela. Beraz, garrantzitsua da 3 egunera iritsi baino lehen garbitzea. Piztinara edo leku publikotara joaten garenean, adibidez piztinara, kontuz ibili behar da onddoak egon daitezkelako. Emozioak eragina daukate gure gorputzan. Horregatik, emozioak kudeatzen saiatu behar da. Emozio batzuk beste mindu ditzakete, edo guri ere bai. Adibidez, Zertan zabi? izena gure bai, Fantik eta estatzen ikusteak. emozioak kudeatzen ez badakigu, harremantzeko arazoak izan ditzake. Adibidez, agresibitatea, autoestima baxua, konfidantza gutxi eta mesfidantza. Ondorioz, lagungarri izango da emozio positibo zinguratzen saiatzea. Gaixotasunak hauek dira: antsietatea, depresioa, estresa, fobia eta amorrua. Aisialdia tartekatu egin behar da, pasiboa eta aktiboa. Osasuntsu bizitzeko, denetarik egin behar da, trebetasunak lantzeko. Aisialdi pasiboa bakarrik izan da, zure gorputza ez da osasuntsu egongo. Garrantzitsua da aisialdiaz gozatzea eta zuk aukeratzen nahi duzun ekintzak. Denbora asko eserite egoten bazara, noizean behin jakitzea komeni da. Bazkaldu berri ez da komeni uretara sartzea. Digestioa eten dezake. Bueno, hau izan dena gaurkoz, eta espero dugu zerbait ikasi izana. Eman like eta agur!